Kaixo Joseba, aspaldiko zer moduz, hementxe gaude Bedoña auzoan irrika gluten free eta errezeta freskagarri batekin gatoz gaur. Joseba, hementxe gaude, ia mantaleta guzti, eta izozki freskagarri batzuk prestatuko ditugu, gluten gabe, proteina dunak eta veganoak. Gaur egin behar dugun izozkia, proteina dun izozki bat da, eta horretarako tofua erabiliko dugu. Tofuak gremosidadea ematen dotza izozkiari, eta deportistarentzako nahi dauenak osasuntzu jan, aukera bikaina. Mota askotako tofuak daude, tofu blokeak dianak ziku hauak, eta nik erabili behar dutena da tofu sedoso, holan deitzen dutze behintzat. Hasiko gara platanoa zapaltzen, eta gero tofuarekin eta kakaorekin nahaztuko dugu, eta gero apaindu egingo dugu. Errezeta hau, ni hasi nintzen esperimentatzen, gehien bat, umearentzako partidoak eta zaukanean, bintzat aukera osasungarri bat eman umeai indar pixkate emateko. Nire produktu guztiak gluten gabe dira, eta gero bai ematen dute aukera veganoak egiten ditut bebai, eta etne gabe, arrautza gabe. Baia prest daukagu hementxe krema, eta orain moldetara pasatuko dugu, eta gero izotz gailura. Zeliaka diagnostika usuztienien eta nire semeari, arrez gero irrika gluten free sortu neuen. 60 salmenta puntu baino gehiago dauka momentu honetan, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba. Eta, badakizue egiten duten gauza guztiak bihotzarekin egiten ditu dela, azkenian osasuntxu eta mundu guztiarentzat aukera osasungarri bat aukin nahi dixen. Gero, 3. zapatuetan ere bai, arrasateko azokan egoten naiz, eta bai daude horra azoka berezi batzuk ere bai, Gernikakoa, Zumarraga, San Blas eguna badinon, eta joaten naizena ere bai, eta azkenean jentearekin kontaktuan egon, elkarrizketa beraiekin egon, euren kontakizunak ere entzun, eta plazerra izaten da, gehien bat, jentearekin harremanetan egon, eta oso polita izaten da, eta oso aberatzgarria. Hementxe dakau izozkiak, izozgailutik atarata, eta orain apaindu ingo dugu. Txokolate beltza dakat, hementxe, eta intxaur batzuk, eta frambuesa batzuk. Hementxe dakau azkenengo frambuesatxoak, eta hementxe dakazue izozkiak. Hementxe dakati izozkiak, gaur prestatu ditugu proteina dunak, baina beste izozki klase batzuk editzen ditut, frutu gorriarenak adibidez txuriak, eta honek bebaidia gaur indogunak bezalakoak, proteina dunak, baina kobertura aldatu indiot. Txokolate txuriarekin, o urrarekin, hementxe nola ez, gure produktu izarra, guritiala gure irrikak, barazki eta frutarekin indakoak, baina gluten gabe. Era osasungarrian, aukera osasuntxu bat emateko pertsona guztiei. Eskerrik asko danagatik, eta zuen etxeanetan ere animatu izozki osasungarriak egiten, eta agur bero bat irrika gluten freetik.